Kaixo, gaur gozari osasuntsu bat prestatzen erakutsiko dizuet, eta hortako berritugun osaiak dira. Avena, 2 goiarakada, platano bat, arrautz bat, txokolatia, alik eta portzentai altuagoa, osasuntsuago izango da. Kanela aukeran eta olioa. Eta goiara, labaina, xarte txiki bat, baso txiki bat, ontzi bat, hemen errez eta osua bolkatuko dugu, eta plater bat, arrautzan nasketa egiteko. Sartabia ere, terko dugu. Lehenengo pausua, olio tanta pare bat sartagira botatzea, ez asko, pixkat, eta sua erdira. Hemen 11 arte dakagu, 5-6 zenbakian. Eta bitartean ingo eguna platanoak zuritu eta moztu. Ondoren hemen botatzeko. Gogoratu eskuak garbi eukitzea, ni garbi ditut, hasi horretikan. Ados. Platanoa hemen utziko gero botatzeko. Azala hemen. Sua berotzen da bitartean, txokolate ontza bat prest lehen erakutsi dizuedan basoan. Hau gero mikroondasen sartu eta fundituko dugu. Sua berotzen bitartean, avena platerea bota, arrautza bertan, eta xardeakin pixkat nahasiko dugu. Avena guztia, arrautzez guztia behar du. Ondoren buelta gehi emango dizkigu, bitartean aprobetxatuko dugu txokolatea mikroondasen funditzeko. Gero atako dugu basoa, txokolatea funditu arekin. Bitartean platanoa zatitua gure ontzian utziko dugu. Eta txokolatia funditua mikroondasetik atera. Olioa bero egotean, dana bertan bota, eta pixaritxeko dugu. Geratu. Ikusten dugunean ja pixkat egin hola, txikitzen jungo geha eta bueltak ematen. Ideia da, ez tortilla bezala behartzea, baizik eta dana txikitua, kolore hartzea, eta avena arrautzarekin batea doratua behartzea. Zunez, dana txikitzen dugu. Olio gutxi bota egunez kontuan izan, eta ez utzi denbora gehiagi bestela pegat ingo zaigu. Eta behin kolore pixkat hartu dula,
Goitzali. Gure ontzian bota. Eta bertan txokolate funditua. Gainetik. Lehen esan bezala, kanela botatzeko aukera daukagu, nei asko gustatzen zait, beraz botako jot. Jo nahi dunak bota ezaiote eztia, zereal gehiago, esne pixkat, marrubiak, edozein fruta. Azkenian saltzen dizkuten zerealak, osasuntxoagoa, errezeta hau, hurrengo bat arte.